FCO eritasuna gogor jotzen ari da iparraldeko etxaldeak. Ofizialki 700 etxaldeek eritasun horren eraginak ezagutu dituzte, jakinez horietariko 150 aste bakar batean beren kasuen berri eman dutela. Gogoratu behar da, uli batek ardiak edo marroak xistatu eta horren eraginez azkar eritu eta askotan 1000 urdintzen zaiela. Ukan ditugu dei batzu, nun batzuk kalte zinez handiak ukan dituzten. Erten dute batzuk berroita 10 ardi galdu dituztela, 8 marro, 10 gain, janai baitu 100 latanoia, 100 eta horrek elduden urteetako sasoiak lan jerean emaiten ditu. Azleen zat, zenta marroekin behar dira elduden urteko sasoiak segurtatu bildotzen egiteko. Kalte horiek pairatu dituzten laborariak laguntzeko kabala eskaintza antolatu du sindikatuak. Izan dadin marro gai, marro gaztiak, marro zaharragoak ere, urte bat edo birentzat baldin bada ere, batzuk zinez beharretan dira, edota azkuntzak, ordean antxi gazteak. Bakotxak alduten baderan, balin bada 2 marro, 3 marro, 5 azkuntza edo hola, bakotxak aldin bezala beti norbait lagunduko du, azkarkik kaltetua izan den bat. Nabarmendu behar da eskainiko diren kabale jodola azterketa bat egingo zaiela sanoak direla frogatzeko. Eritasun hori zer den ongi daki Jontzen Magil Handibarreko laborari gazteak. Urrian eritasuna etxaldera sartu eta jada 12 ardi eta 4 marro galdu ditu. Zaila da, hartzain gisa ez gira lanean ari gure kabalak hiltzen ikusteko eta hor ez dugu autorik hiltzen ikustea. Ez gira heltzen eritasun horren kontra egiten, sartua delarik ardia edo marroa hiltzen da. Arrunt guti salbatzen ditugu. Aldiz beste eritasun batzuk bat dira gure etxaldeetan, badakigu nola sendatu eta hori da gure lara, baina hor zaila maiten du. Jakin behar da eritasun horri aurre egiteko txertu bat existitzen dela, baina laborari batzuek kostuagatik edonahiko txertorik ez zegoelako erabaki dute kabalak ez txertatzea. Laborariek azaldu dutenez 2 euro balio du ardi bakoitzeko. Positibo diren ardi edo marroak 30 egunez barnean egon behar dira. Hori zinez grabe da guretako, zenta bildots gehienak orain saltzen dira, egu berriko eta gehienak Espainia eta abian dira, egu berriko merkatuaren zat. Ordean eta arazoa da hor direla, etxaldeetan egoiten dira bildots horiek eta gibelean ardiak ez dira deizten al eta gero pisu egi direlarik ez dira hainbeste untsa pagatuak. Ordean zinez problema bat da, ordean batzuk batzuk blokatuak dira. Kabalak eskaini nahi dituzten laborariek ELB sindikatura deitu behar dute urtarrilaren 5 baino lehen.